Matxalen pobrea. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Bazan behin Matxalen izeneko neska gazte bat. Bere bizitza guztia lan eta lan, ibiliarren pobre segitzen zuen. Eta bere ondoan, aldiz, bere anaia, Peru. Ez dakigu oso ondola, baina xirri, aberasten joan zen poliki, eta herriko aberatsena bihurtu zen. Egun baten Matxalen jaiki zan, eta hala moduz lortu zuen, bere harta soroko hartuak bildu, aletu, eta hantxe laguntza eske joan zitzaion anaiari. Anaia, utziko zenidake lekaria. Lekaria? Zertarako nahi duzuzuk ba, lekaria. Hartua, neurtzeko. Esan. Eta anaiak hantxe, bialdu zuen arreba Matxalen etorri zen bidetik. Matxalen triste baino tristeago etxera bueltan zijoala zuaitz bat ikusi zuen, eta hantxe eseri zen, atxeden pixka bat hartzeko. Eta hantxe zegoela bapatean gizon ahots batzuk entzun zituen gerturatzen ari zirela, eta Matxalen beldurtu eta baezpare zuaitzaren adarrera igo zan, eta hantxe gelditu zan, geldik. Eta gerturatu ziren gizon hauek eta hantxe txirula joz eta dantzan eta kantuan hantxe gelditu ziren zuaitzaren azpian. Eta kontu eta kanta eta kontu. Gizon hauetako batek kontatu zuen. Bolo zebilen berria. Erregearen semea, gaixorik zegoela. Bere azkenetan zela erregearen semea. Baina berak ezagutzen zuela semea sendatzeko erremedioa. Kontua da, erregearen semeak eraztuna galdu zuela palazioko lorategian. Eta apo batek, jan. Baina norbaitek, eraztunura, bueltan eramaten baldin bazion, horrela, sendatuko zela. Eta hantxe gelditu zen Matxalen historia guzti horiek entzuten. Eta halako batean gizon hauek ere elkarra gurtu eta ospa, egin zuten bertatik. Matxalen zuaitzetik jetxi eta etxerako bide hartu beharrean zuzen palaziora joan zen. Eta hantxe iritsi zenean esan zion erregiari, berako azekiela printzea nola sendatu. Lorategira joatea besterik ez zuela eskatzen. Eta erregiak hola mutxurruz begiratu zion, baina erreginak hori entzun orduko. Eta alaxe, eman zioten baimena, Matxaleni palazioko lorategira joateko. Eta hantxe, lakuaren ondoan aurkitu zuen apo bat. Eta apoaren gana gerturatu orduko apoak, agoa ireki eta eraztuna bueltatu zion Matxaleni. Matxalenek eraztuna hartu eta palaziora joan. Eta erregeari esan zion, eraztun hau berriro ere printzeak atzean jartzen duen momentuan sendatuko da. Eta alaxe gertatu zen. Erregeak ezin zuen sinistu hura, eta esan zion Matxaleni, eskazazu nahi duzuna. Eta orduan Matxalenek esan zion, ez dut gauza askorik behar, lekari bat, besterik ez. Lekari bat? Lekari bat, zertarako nahi duzu lekari bat? Ez. Lekariaren ordez, zaku bat emango dizut, urrezko txamponez betetako zaku bat zuretzat. Baina nik lekari... Ez, tori! Eta hala, Matxalenek urrez betetako zakura hartu eta etxerako bidea egin zuen. Urrengo gunean anaiaren gana joan zen berriro, eta eskatu zion berriro, anaia, utziko zenidake lekaria? Lekaria? Zertarako nahi duzuzuk bat lekaria? Urrezko txamponak kontatzeko. Urrezko txamponak! Eta nondik atera dituzu zuk urrezko txamponak? Eta Matxalen hasi zen kontatzen, kasualidade handia izan zela, eta urrezko txampon pila bat zituela. Baina lekaria utzi ezkero, lekari bete urrezko txampon, oparituko zizkiola trukean. Ez, nik lekari bat ez, nik zu bezala, urrez betetako txamponen zaku bat nahiko nuke. Eta hantxe azkenerako, Matxalenek kontatu zion zuaitzean zer gertatu zen. Gaua iritsi orduko, bere anaia etxetik irten eta zuaitzera joan zen zuzen, eta hantxe adarrean eserita gelditu zen zain. Eta entzun zituen anaiak ere gizon ahots batzuk gerturatzen. Eta hantxe zegoen bera bitartean adar hartan eserita. Eta gizonak gerturatu eta txirula joz eta dantzan eta kontu eta kantu hantxe ibili ziren. Iritsi orduko ordea konturatu ziren gizon hauek, hangoian, adarrean, norbait zegoela. Eta ez bat ez bi, zuaitzari, sua eman, eta
zuaitza eta anaia kiskal-kiskalduta gelditu ziren betirako.